Zirkomotrizitatea, zirkua eta psikomotrizitatea uztartzen dituen disiplina bat da. Alde batetik, psikomotrizitatearen praktika erabiltzen dugu, jolas libre eta espontaneoa, eta beti materialarekin nolabaiteko esperimentazio askea. Eta hori, elkartzen dugu zirkuak eskaintzen dizkigun material, teknikak eta jolasekin. Mila kolorez dantzan bihotzetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Gure espazio honetan, aurren irudimenari libre uzten diogu. Eta beraiek, bidaia magikoak hasten dituzte eta mundu berrietara konektatzen dira. Eta hor, umorea, emozioak, konfidantza, errespetua, batzuetan haserreak, beste batzuetan laguntasunak, sormenak, mugimenduak eta adierazpenak osagai nagusi bihurtzen dira. Baratze bat nahi dezudegin, amets sekretien ekian. Guzti honek, beraien bizitzetan eragin positiboa duela uste dugu. Zirkomotrizitatearen bizipenek sentitzeko, pentsatzeko eta egiteko erramienta gehiago eskaintzen dizkielako. Azken finean, gure asmoa, aurrei zirkomotrizitatearen bitartez, beraien emozioak eta mugimenduak bizi eta lantzeko espazio seguru bat irekitzea da. Non konturatu barik beraiek bihurtzen diren protagonista. Eta inori ezer demostratu beharri gabe, soilik esperimentatuz eta beraien barne mundutik ateratzen dena deskubrituz. Mila kolorez dantzan bihotzetan, maitasun berriari.